Izai Abulabish medikua Jabaliako errefuxiatu eremuan jaio zen, eta gazatar eta palestinar denek bezala, umetatik pairatu izan du bortizkeria, miseria eta galera. Baina 2009an, Israelgo tanke batek bere etxearen aurka egindako eraso batean, 3 alaba eta iloba bat hil zizkioten. Orduan, bake eta elkarbizitzaren bideari ekin zion fermuki. Azken urte eta hilabeteetan egoerak okerrera egin du. Unkituta erakutsi dizkigu Israelgo armadak hil dituen bere familiako 70 senitartekoen argazkiak, baita eraitsi duten bere familia etxea, edo suntsitu duten bere alaben hilobia. Gazan dena suntsitua dago eta mundua ikusten ari da, ezer egin gabe, hori da mingarriena. Suntsiketa, hilketa, egarri eta gose kolektiboa, desplazamendu masiboak. Mass hunger, mass thirst, everything. Min eta galera hori pairatuarren ez dio gorrotuari gain hartzen utzi. Asarre egon badago ere, baina I have to be angry in a positive way, not to accept what is happening, to take action. Modu positiboan egon behar dut haserre, ekiteko, gaizki dagoen zerbait ikusten badut ekiteko, hori da haserre positiboa, baina ez gorrotorik. Gorrotoa gaitz kutsakor suntsitzailea da, ni neu suntsitzen nauena, pozoia da, zama bat blokatzen nauena, baina mugitzen jarraitu beharrean nago, nire alaben mezua zabaltzen jarraitzeko. Badakit zauri handia dela, baina mentalki eta fizikoki osasuntsu egon behar dut. Askok honetan guztian ahulezia ikusten dute, baina ez dakite jakituria eta indarrandia eskatzen duela eta ez dio sekula gorrotoari gain hartzen utziko. And I will never allow hatred to approach me. Bere alaben memorian Daughters for Life edo bizitzeko alabak elkartea sortu zuen egun bizi den Toronton, Kanadan. Ekialde hurbilean sufrimendua pairatu duten emakumeei laguntzeko hezkuntza emateko elkarte bat da. Hezkuntza elkarbizitzarako gako edo giltzarri dela pentsatzen bai du. Education is the light which guides us in times of darkness. Hezkuntza, garai ilunetan argitzen gaituen argia da. Hezkuntza, gure salbamendu jakada ozeano ilun honetan. Hezkuntzak lagundu gaitzan behar dugu gu guztioi eta buruzagi politikoi. Baina, gizatasuna sustatuko duena, giza eskubideak errespetatuko dituena bakea da. Hori da behar duguna, ez soilik zientzialari edo matematikari onak emango dizkiguna. To use these sciences to serve the humanity and to behave as a human. Zentzu berean agintari politiko ausartak behar ditugula dio, arriskuak hartzeko prest daudenak. Spain, Norway, Ireland. Espainiak, Norvegiak eta Irlandak ausardia eta ardura etikoz jokatu zuten gertatzen ari zenarekin ados ez zeudela salatzeko eta hori behar dugu. Izan ere berak jakin badaki, When the war ends, political leaders will shake hands. Guda bukatzean buruzagiek eskua emango diote elkarri, baina zer esango diegu bere zenedi eta maiteak galdu dituenari. I know who waged the war. Badakit guda nork desio duen, buruzagi politikoek, agenda politiko batengatik, baina badakit ere nork ordaintzen duen, aurrek eta emakumeek eta horregatik nago hemen, horien guztien ahotsa To speak izateko. in their voice, and we want others. 2010an bere bizipena kontatzen zituen liburua idatzi zuen, bere alabentzat barkamena eskatzeko Israelgo estatua epaitegietara eraman zuen, eta dokumental hau ere horren fruitua da. C'était compliqué de faire le film ensemble avec tout ce qui se passe. Egiteko dokumental zaila izan da. Ez da erraza izan elkarrekin hau egitea gertatzen ari zen guztiarekin. Ni israeldarra naiz, ongi ulertzen dut bi komunitateetan gertatzen ari dena, eta espero dutarik eta hau adibide bat izatea elkar bizitzarentzat eta lagunduko duela. Muga, erlijioa eta barretatik haratago joan eta denek bakean bizi nahi dugula ulertu behar dugu. Askatasunean eta berdintasunean bizi nahi dugula. Eta hori dela terabide bakarra ekialde hurbilean eta munduan. Liberté et que ça c'est la seule solution pour le futur du Moyen-Orient et du monde. Eta askotan errealitateak hortzak erakusten badizkio ere nahi horri itxaropenari eusten dio. Of course, I am here
Because of hope. Bestela ez nintzen etorriko, etxean geratuko nintzen, baina zer da itxaropena? Ez da hitz bat, itxaropena ekitea da, ekin egin behar da gauzak aldatzeko, ezer ez da aldatzen ekin gabe. And hope, it means an action. Izai Abulaiz medikuak 5 izendapen jaso ditu Bakearen Nobel sarirako, baina saria jaso edo ez, pausoz pauso jarraituko du bere mezua albezain beste edatzen, aldaketarako ekiten, hori baita bere bizitzaren itxaropen eta xedea.